Bueno, egunon beste egun batez, ne bideoko jarraitzaile zaten guztiri. Gaurko hontan beste bideotxoa egin behar dugu, gaur desberdine, eta, bueno, pixat desberdine. Hortxe ikusten duzu, jendeak kable arnezak eta prepatzen. Gaur kobazuloa bisita egin behar dugu. Hemendik arrondoa, hemendik igaroko dugu, atako gea, eta arrondoan joango gainez, tipitapa, eta arrondotik gora joango gea, eta bisitatuko dugu. Bueno, 3 sarrera dauzke, koba gordun izen desberdin dauzke, Leizeta, Leize Gaiztoa, Antonen kobea deitzen dena, vale? Jende gehiago ginoa, eta bueno, bisitak idatu, orduan, bueno, ez dut ez daren molestaune, orduan, bueno, justuko bideo motx eta eskaiz bat izango, baina, bueno, zuek ikusi izazuen, besta altxor bat nola daukeun hemen, bale? Venga, lehenengo abituko hementxe, hemen aparkatu dugu kotxea gaur. Hortxe, eskolatik aurrera jungo gea, gurutzau, eta errepidetik arrondogo auzunean jo. Bueno, gu eskola kontan garen, Josemil Barandea eskolea, hemen txikasenenik. Hortixe, gabilen ez arretio, hartu, eta arrondo aldea errekondotik jungo izte, bale? Bueno, eta hemen gurutzago dia hau, eta hemendik arrondoan jungo izte goen, bale? Bueno, eta hementxe biden gatozela, hementxe ezkerre hartuko du, hortixe gaurra ingo du, beste 200 metro. Bueno, eta hemen arrondoko puntu hortan, hemendik aurrea ingo dio, hortik gora ingo dio, bale? Bidea. Venga. Bueno, eta puntu onta jautakon, ez teko zondo ikusten, baina alambre esitxi txikiatzeok, osiriki, hortik gora ingo dio, bale? Ikustazuen nungaren, bale? Hementxe puntu ontartxea, arrondon urkila hortik goraztek, hementxeko bide hontan, gora ingo dio, bale? Gero itxiatea, bale? Bueno, temen getozakela, behi dauzazue, euskal tradizio iseituz, sagardo egiten haitu gazto batzuk. Gu hemen getoze biden, da, nengo sastitan, sagardo egiten gaztek. Venga, tipitapa gora. Bueno, eta hemen inbardi hau, metrotxo atzo gaztek, lasai hartu, bale? Desienteko aldapea zeok, orduan bueno. Izardi asko ez ateatzeko eta koban oztuta zibiltzeko, lasai hartu hemendik gora, bale? Venga. Hementxe langa hau gurutza hau eta horti zaituko dira. Bueno, eta hementxe gatozakela, bide gurutze honta aileatzen gaiztek, bale? Eskubi hartuko jaur, aurrea. Bide hontatik zaituko jau, beste pixkat, urrungo desbiderak eta hartu arte. Aurreaka. Bueno, eta hemen goazte genen, hemen dixe atako iztek, belartzari gainonta, bale? Hemen dixe. Bueno, eta honea atatzen geanen, zeharrik zehar hartuko jau hautzaldea. Hemen gainetik dijon bide xur bat hartu behar diau, hemen di, hautzaldea, diagonalen hilo, bale? Venga. Bueno, eta hemen txeia bide txurren getozekela, hemen zeharka datorren bide xurra hartu eta eskubia zaituko diau, aurre, bale? Ikustazuen ungailtzen, bale? Dorronso gaine paren, atxurbi paren, bale? Hortiz ezaituko dio. Puntu hontan, ezkarrekoa hartuko diau. Hemendi minataek. Guk hemendi holatako bidealde hontatik jungoiztek. Bueno, honei otagon langa xauxe iriki, eta pasa ingo dio. Gogora, ondoren emeize, itxita ustea. Bueno, hemen txegoaz aldapa gora, bale? Esan, aldapa txoa daula, aldapa desente dago, baina, bueno, xo behartu, bale? Eta ja hemen txeia 100 metroa, ja bertan garet ezker hartuko du. Bueno, eta ja, bertan gara, hemen txe biden gatozela, hemen ikusten daunen bide xurrau, hemen txe gora ingo du, bale? Hau utziko deu, hemen di gora ingo du. Bueno, eta hemen txe gora gatozela, Leizeta. Mengixe atako, Vale, honek gainen besta badauke, Vale. Mentxe bide xurreti etorri gala, ikustazu, bertan. Antonen kobe hartzeko, hemen dixek horre jongo, Vale. Eta gero hemen digatako, Hemen behiz, Leize Gaiztoa. Gero irtere horti xeingo du. Hemen diezgi atako,
Zati honek azpitik, besta sarreratxo bat dauke, hortxe. Vale, nire mendik ateako ge. Orduan guazen horrea. Bueno, eta hemen txe, Antonen kobea. Bigarrena. Vale, sarrera hemen dixingo du. Vale, nire etortzeko, hemen dixi etorreko ge. Kitapa. Bueno, hemen txe, Antonen kobea, zirago sarrerago rapela eken. Vale, bueno, sarrera txoa dauke. Kusizazue. Bengoran. Hemen sarrera. Banaka sartzen. Hementxe Antonen koban jendea jaiste. Hasierago tramoa rapel. Eta hemendik segituko du. Gure bildur batzuk zer gehiago, supera behar gehiago. Eta ia, ez duk pasautakon, dana erraldoi bihurtzen da, kistona, ikusgarria. Solako troskatan ez da olako leku. Hau da, pasada bat. Eta orduan inguru idan ondo ikusi, eta ia... Eta hementxe galeri oztatik honea gatoz. Eta izango dira, ikerketa saioan. Eta hementxe behi da. Ez da galeri bat. Apa, ondo. Ikusgarri. Ez, hor... Ez gero kenduko dugu. Azeleku. Ikusgarrik. Zeleku ikusgarri. Hemen zertan ikena zita. Erorten hasi, ez dela jitea, bekoa junta hau, zabaldu eta... Ikusgarri. Euskalo, guen bengar ez ahi. Ikusgarri, Aitor, batzu bat seguro. Bai, humor horri justan ez. Eroitzen batean ikusi. Erresa da, festen da, eta zutabe handi honi bueltara zela matio, hor azpitik etortzen gero. Osa, hortik junda, hortik etorri baina, pixkat inkomoda eta, bueno. Hola utziko dut. Hemen kuriosoa da, goiko, oi. Zulo hau. Ta hau. Ja, Ze ostra hilen honek hemen. hori, trukua. Hau bestea, hau puro dago. Kontatzeko dauketuna gaude, Joder, gozaba bat, bio ikimoz eposkuta. ala izango jo, Fosilek. Hemen, bea. Bai. Mejilloi tipo, zea. bai. Horrekotan egoazen bat bikain. Hau. Bai. Hemen gorrana, bai. Zulontan da. Bai. Iñaki, dale, gu pasau bagaituk, hala? Pasa? Ez du xeristeko, gara eta Fidel non hile. Zelekue. Bueno, gu betiko bazuro sartzi gane. Zelekue. Oi, bale? Errezo betaitiko. Hemen bai mateo la maber ginedo la punta nor. Ahí se le están dando fallas de jugar, Gana orkezu zetzinen ezer galduko eta. Dana, poltsiko tan... Oie gaziragoa. Irtera hotxe doke. Horren, bero joko de gorko mendikitxo txiki hau denetzen da, eta krisimo behar.
Eta beste lizentzia parela. Ja, hor 30 metroa irtera da. Eta honen garea, edo erraldo jontan, eta ja dana komodo izango, eta dana handi izango. Nero kubiak ez ditu. Hau da, Piñaburun aretoa jarri nik. Piñaburun aretoa. Olatu bezala nola ikan duen arkaitzeko. Hoi dana korrosio kimiko bidez edo inda, ez da estalaktitak eta bezala, hor fosilak ikusiko ziren, garbi ongo balitz. Lehenarri invertido deitzen zaio. La piazza nola da lehenarrik eta bada hoi, baina alderantzizkoa. Oso kuriosoa. Eta hor goien, ez da fijatzen estalaktita moduko txuri bat ondie, argilen hain ezen hoi. Hoi da borobile, ez da ondo ikusten dan. Da borobile eta gero hor beraka eroitzen di estalaktita txiki batzuk bezala. Da medaia moduko bat, deitzen zaio eskudo. Eta da, medaia bat separatzen dana paitetik, eta estalaktita txok sortzen zaizkio beko parten, baina da, totale, osea, medaia bat, hola, gauza borobil bat, dau leize beltzen bat ikaragarri politia, baina ikusgarri, eta hau bada, baina ez dain, zera baina, baina. Gero hor goitik eskalada bat inezkio gora jortzea badau, baina ez dago xekin bukatzen da. Oi, gaurko egiteko... Horrengo leize beltzea. Lehena praktika batzuk egin behar. Leize luzea? Leize beltz. Leize beltz. Ni alarrea... Organo bat Antonenko ban. Bueno, eta gaurko U formako bueltea indeu, Antonenko bea eta leizeta hontan. Toin leizeta diatabarria. Mentxe. Mentxe da duztera. Altu, hor dago bestea motza. Orduan ba, listo, kitxo. Ikusgarri gaurko bideoa. Bueno, tamen behera behize arrondoa iristen nahizte, bale? Ikusizazue, gero ino. Ea lokaztu eta ibili gaizteke, bueno. Ibili dizkion kaskok, arnesak, gaurko buelta hau lotuta zeuge hiliorra, bale? Orduan, edo zein bezala ez zeuge biltzik. Venga, ja beran garek. Bueno, eta gaurko arekitxo, bale? Gaurko bideo desberdina, buelta txoat india hau kobazulo batea. Zorte euki diau eta atango mitoaldin barrun eiken dan bisitak gidatu bat izendek. Ez de gaina erresa norbean kontua etortzeko, zati rapela, imarrazeok, soka prestauta ekarri barrazerek. Bueno, ekipamentu eta ekipamentukin guazek, kaskukin, frontalak eta ibilizetu hau. Orduan, bueno, beste esperientzitxoa, bale? Beru iti gaino. Bakizuenik, bueno, tarteka desberdine jartzei zuetela. Gaurkoa ez deke ibilaldi oitakoa, klasiko oitakoa. Bide motz-motzadek, hemen arrondoti bertan zeok. Zeonga kilometro bat, pasatxo igual. Gehioz, baina, bueno, boixe. Zuek ikusi izazuen bestelako gauzake badarela mundu, bale? Orduan ba. Beti bezala traka utzik izuet, bale? Eta gustatzen bazate, ba, bueno, me gusta eman, arpidetu, bale? Venga ba, urru bat erte. Aio. Bueno, eta gaurko zkitxo, bale? Bueno, barkako zuen, kalitate handiko bideo ez da izan gaur, bale? Hende ginen, leku txarra grabatzeko, eskuk eta lotuta, bueno, okupaute euki ditu. Hortxe jende arnesak eta biltzen. Vale. Zuek perla txikiatzuk ikusi ditzazuen zer daukeun hemen etxe ingurun. Zea behaztasun dauzkeun etxe ondon, inoa moitu garrete. Ata honen hemen txe, San Martinen, kirolde egin gara. Eskolan ondon, Jasimir Barandia eskolan ondon.
Eta kilometro bat barru hor, hortxe kilometro batea, holago abehaztasunak, bale? Bueno, besta perlatxo, bale? Venga, gustako litzazuen egin, bale? Zitzazuela gormeintzat, ni intentzio hoben egin itxetut da bideok. Venga, ikusi arte, agur.